Gaur Alderdi Popularrak berriro ere betiko eztabaida mahai gainean jarri du, alegia haurreskolen hizkuntz proiektuari eta ereduen inguruko eztabaida. Helburu bakarrarekin, euskara baztertzeko, diskriminatzeko, inposaketaren helburuarekin eta azkenean aukera eskubide hori albo batera jartzeko. Baina tristeena eta kezkagarriena da EAJak, Eusko Jaurlaritzak, amua jan duela, Alderdi Popularrak ziria sartu diola, eta azkenean biak adostu dutela haurreskolen hizkuntz ereduen inguruan. Eta hemen, garbi dago gaur eguneko eredua gainditu beharra dagoela, bultzada bat eman behar diogula inflexio puntu batetan aurkitzen garelako eta bide horretatik gaizki gabiltzalako, ez? Zeren hemen euskara hizkuntza gutxitua izanik, egin behar duguna da benetan elebitasunean sinisten baldin badugu, euskara hizkuntza nagusi bilakatu alde batetik eta gero bestetik, bereiztu behar dugu lehen hizkuntza eta ama hizkuntza. Ama hizkuntza izateak eta errespetatzeak ez du esan nahi lehen hizkuntza denik, alegia familia batetan ama hizkuntza ez ofiziala baldin bada, errusiala baldin bada, edo eta gaztelera baldin bada, ofiziala baldin bada, guraso horiek ez daukate aukeratzeko eskubiderik lehen hizkuntza euskara izatea. Orduan, iruditzen zaigu benetan errora joan behar garela eta gizarteak 21. mendeak eskatzen digun erronkari aurre egin behar diogula. Eta hori da Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Eusko Jaurlaritzari eskatuko dioguna legegintzaldi berri honetan.